Santa Cecilia eguna, azaroko 22 larunbata suertatzen zaigu aurten. Eta urtero, egun hau elkarrekin ospatzen dugunoi, Manolo Urbietaren 80. urteurrenean, berarekin, bere kantuekin eta herriarekin batera, egun hau ospatzea bururatu zitzaigun. Aurten elkartuko gea asko. Alde batetikan Udaberri abesbatza, Parrokiako Eskola Kantorun abesbatza, Montetxio abesbatza, Zarautz abesbatza, Nahiko Larri Trikiti taldea, Zarauzko Goizeko Intza txistulari taldea, aurkezle modura Michel Murua Haundia. Irutzaigu berezia dela Santa Cecilia eguna berekin ospatzeko. Beak beti ospatu dulako elkarrekin, danokin batea, herritar guztiekin batea. Horretik nahi genuen aurten berekin batein. Berak txikitatik bizi izan zuen modura, eta berak herritarroi egun hau bizitzen irakatzi digun modura. Prestatu ditugun kantuak Manolo Nadia. Herriko jatorrak, Agur herria eta Goazen anai maitiak. Arratsaldeko 7:00 musika plazan emango diogu amaiera, kanta hiru hauei kanta bat gehituz. Elkar gaitezen lagunak. Urtean zehar Zarautzen musikarloan aritzen diren hainbat eta hainbat lagunen lana eskertzeko eguna da. Beraiek Manolori eskertu nahi diote, baina aukera emango digutenez herritar modura arratsaldeko saio horretan eta ere, denak elkarrekin aritzeko, beraiek egiten duten lan horren aitortza ere izatea nahiko du.